Bueno, orain tokatzegu hardwarearekin, tablet fisikoarekin ibiltzea, eta hasteko ikusi behar duguna da, bai, tabletaren oraindik plastikoa dauka, berri dago, eta hemen goiko partean 3 botoi ditu. Lehenengoa da power, pizteko, momentu bat ezakatu eskero piztu ingo da, pack, edozein aplikazioetan, edozein programatan aurrera joan eskero, honek izakatu eskero, eta honek izakatzen badiogu atxera joango da, edo menura joango da, eta gero lusanga, beste lusanga bat da volumenarena. Volumena egotzeko eta volumena jaisteko. Bai? Tabletaren eskumalean falta diren konexio guztiak agertzen dira. Hemen edozein gauza konektatzeko, hemen sartu behar dira. Eta atzetik irudia agertzen da, talera salduko ditugu. Lehenengoa da, bai, memoria txartela sartzeko. TF formatua dauka, ez da oso arrunta, baina, bueno, aukera hori badauka. 32 gigabaiteko memoria txartela sartu daiteke, besterik ez. Gehiago sartu eskero, ez du irakurriko. Urrego konexioa, boskailuak edo musikarako belarritakoak jartzeko konexioa agertzen da hemen. Urrengoa hemen agertzen dena, da Ethernet edo sare kablea sartzeko, bai, guk normalean beste hau erabiltzen dugu eskolan, bai, RJ45 izenekoa, eta orduan tabletean sartzeko, tabletak berak ekartzen du adaptadore bat, bale? Beraz, oso erraza. Adaptadorea tabletean sartu, eta RJ45 edo RJ45 kablea konektatu, eta badaukagu konektatuta sarean. Gero horrela ikusi beste bideo baten, ez dela ezer gehiago egin behar. Automatikamente konektatu egiten da sarera. Badaukagu beste konexio bat, HDMI izenekoa. Bueno, HDMI baino txikiagoa da hau. Eta hau erabiltzen da irudia eta soinua proiektatzeko. Bai proiektorearen bitartez edo arbela digitalaren bitartez. Normalean HDMI kablea handiagoa da, askoz handiagoa da. Bale? Ez zuenez, askoz handiagoa da, orduan erosi beharko dena da adaptadore bat, eta hemendik bidaliko dugu edozein arbela digitalera edo proiektorera. Badaukagu hemen zulo txiki bat, ikusten da, hemen da reset botoia. Hemen orratz batekin sartu eskero, betiko moduan, betiko aparailu moduan, ordenagailua edo tableta reset egingo du, bale? Badago beste aukera bat reset egiteko, eta izaten da, bai, power botoiari eman eskero, eta botoi luzago honetan volumenaren botoiari ere gutxi volumena jaisteko aldean sakatu eskero biak batera, fuerte sakatu eskero, eta momentu batzuetan, segundu batzuetan, bai, bera bakarrik ere resetatu egingo da. Horratzarekin, ibili gabe, bale? Halere, horratzarekin beti esmatuko dugu. Urrengo kablea, urrengo konexioa, hemen daukaguna da, eta da mini USB konexioa. Bueno, orain hainbat kamerak edo alako USB externoak edo disko externoak alakoak erabiltzen dute mini USB hau erabiltzen dute. Baina gaude beste hardware batzuk, bai beste aparailu batzuk ez dituzten handia behar dutenak, adibidez inprimagailuak eta horrelakoak. Beraz, bi aukera ditugu mini USB erabiltzea edo ordenagailuak, tabletak berak ekartzen duena, adaptadorea erabili. Eta zunetan, hau da, mini USB-tik, konexio arruntera, USB konexio arruntera. Bata edo bestea. Eta azkena, hemen badaukagu beste botoi handi bat, eta hau da kargadorea, hemen daukagu kargadoren konexio. Korrontean sartu. Hau korrontean sartu, eta sistema europearra dauka, ez dauka amerikarra, orduan ez daukagu arazorik eukiko. Bai, hori da guztia. Bueno, falta da gauza bat, bai. Tabletaren goiko partean badauka kamera txiki bat, argazkiak ateratzeko edo bideo emateko, eta 2 megabaiteko kalitatea dauka, ez da asko, baina bueno, ibiltzeko bai. Normalean ere atzean ukitzen dute, honek ez dauka,
beraz aurrekoarekin konponduko gara. Eta atzeko partean ikusten dugu bozkailuaren, bai, tabletaren bozkailuaren zabalerak edo.